Gipuzkoan badago herri bat, itsaso izena duena, eta ez daukana itsasorik. Eta bertan, baserri batean, ama eta alaba bat bizi omen ziren, eta morroi bat zeukaten. Morroi ura, egun osoa ibiltzen zen lanean, izan zelaian, izan aberekin, josten, denetatik egiten zuen. Baina gaua iritsi bezala, lotara bidaltzen omen zuten. Xabi, zoaz, zoaz, bihar goiz argituko dut, obeduzu lopixkategin. Xabi bat zuen susmoren bat. Esaten zuen, zer egingo ote dute? Andre hauek, gaua iristen denean. Egun batean, ezin lokartu zegoen galdera hori bueltaka, bueltaka. Baina eskusa bat zerbait behar zuen aitzakiren bat. Eta abarkak josteko horratz hartu eta esan zuen, bueno, galdetuz gero, ari bilan atorrela esango dut. Eta poliki, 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 sukaldeko atera urbildu. Eta bertan zegoen zerrikitu batetik begira, begira zegoela. Batean antxe ikusi zituen ama eta lababiak. Su ondora urbildu, su azpian zegoen. Gauz da raro likatxu bat hartu, gorpuz osoan zabaldu. Eta hitzak esaten, sasi guztien gainetik, odei guztien azpitik, akelarrera! Eta momentu hartan, zas! Biak desagertzen ikusi. Harrituta gelditu zen gure Xabia. Atea zarandu, alderik alde begiratu, da inorretzegoela ziurtatu zuenean. Gauza likatxura berak ere bota, begiak itxi, eta antxe, estu hartuta bere horratza, oihukatu zuen. Sasi guztien azpidik, laino guztien gainetik akelarrera! Bidaia eduki zuen Xabierrek. Zuek imaginatu, sasi guztien azpidik nola ibili zen mutiko gaixua. Ondoren, dena, udoleta zegoela. Ez zitzaion ba, laino, goitik, joatea, gainetik tokatu. Iritsi zen akelarrera. Iritsi zenean. Zer ikusiko? Zer ikusiko? Sorgin potolo potolo bat ez dietzan da ipurdia biztan. Eta ikaragarrizko hilara. Sorgin gazte pila bat bertan. Denak. Sorgin potoloari musu emateko esperoan. Eta, ba ezpada, atentzioa ez deitzeko berari hilaran jarri. Eta antxe, ikusi zuen hilara aurrerantza nola zihoan. Abesten ibiltzen ziren bitartean. Baga biga iga, laga boga zega, zaizui bele. Zegoela hilaran. Ipurdi hori ikusi zuen bere aurre. Usa ikaragarri txarra zeukan. Ilesioz eta ben zegoen. Eta Espainia kara urbildu. Eta momentu hartan. Horratza ikustean. Au! Mutur zorratza daukazuzok, ez zaikiut lehenago ikusi. Eta momentu hartan gure Xabierrek begiratuta esan zion. Bai, ni mutur zorratza eta zu larru gogorra eta korrikatera. Eta oraingoan bai, sasi guztien gainetik laio guztien azpidik etxera. Etxera iritsi. Eta egun hartan ez dakizu zeinen pozik sartu zen guatzera. Oera gure Xabier.
handik aurrera, gauetan, esan bezala, lotara joan omen zen. Eta orduan ikasi omen zuen, aita guin esana. Ordu batetik aurrera, hobe dela lotan egon, pasatzen diren gauzak, ez direlako sekula ere zonak.